Eta horrelako kanta batekin, gauza potoloetaz hitz egingo du, gauza ederretaz, arteaz hitz egingo dugu. Eta bereziki, honekin lotura handia zuen Cristobal Balenciagari buruz hitz egingo dugu. Bai. Aurreko ostegunean eta ostiralean, urriak 1 eta 2, bere Cristobal Balenciagari buruzko lehen nazioarteko kongresua ospatu zen. Eta nola ez Getarian izan zen, bere omenez altxatu zen museoan. Museo hau badakizue 2011an inauguratu zela, eta 9.000 metro kuadro baino gehiagoko espazioa du. Itzela da. Egon zarete? Bai. Bueno, hoi gero itzingo de, Bakizu guzti txartelakin supermerkea dela? Baina, ze doakoa! Ala! Ala! Urrengoan elkarrekin ingo dugu ekipo. Ez, gauza desango izuete. Segi zuek, ni 5 minutu ni joan lagunik adote. Museo horretan, gazte txartelarekin, ez juten bazeate jakin zazuela. 1.200 pieza, zehazki daudela, berak sortutako arropa, soineko, eta elegantzia bertan hartzen du ostatu. Arrakasta itzela izan zuen kongresuak, esan behar dizuet, zorionez ni bertan egoteko aukera izan nuelako, streamingan egin genuen, eta mundu osoko jarraitzaileak batu ziren. Denera, streaming bat izateko, 6.000 pertsona bi egun horietan horrela elkartu ziren. Astakeria da, bai. Astakeria da, benetan. Denok badu alareak oso sentsazio hori, ez? Mundutik ibili eta Balenciagaren figurak zentzute, ze dimentsio, ze indar duen atzerrian, eta hemen Euskal Herrian batzutan badirudi zera. Hori, beste bat, ez? Gu hemen etxe ondon daukun beste badala. Ziuraski eta askok esango dute horrela dela, munduan egon den moda diseinatzaile garrantzitsuenetakoa da, ez bada garrantzitsuena askorentzat. Cristobal Balenciagaren ospea muga guztiak gainditu ditu. Eta bere lankide profesional artean gaine aztarna sakona utzi du, horrek ere esaten duela, ez? Bera ze izaera zuenaren arira. Bere hitzetan, hau esaten zuen, jostun batek planoen arkitektoa izan behar du. Formetako eskultorea, koloretako margolaria, harmoniako musikaria eta neurri zentzuan filosofoa. Bere zehaztasunak, teknikaren maneiatzeak eta perfekzionismoa garaikideengandik goraipamen handiak eman zizkion. Hala nola, Christian Dior, esaten zuela, gu guztion maixua Dior, Beste batek, Givenchyk adibidez, goi mailako joskintzaren arkitektoa deitzen zion. Eta Coco Chanel, elkarrenganako mirespen, sakona, batzen zitzaiona, benetako moda jostzaile gisa deskribatu zuen. Eta Ungarok bestetik esan zuen aparteko pertsona da, dimentsio indartsuak ditu, eskuzabala da, oso dimentsua eta gizatiarra. Zer gehiago eskatu, artista ona izateaz gain, ainain goxoa izatea. Nera bezaroan, Casa Torreseko markesa ezagutu zuen Belgikako Fabiola erreginaren amona, bere mezenasa bihurtu zena. Getariatik kilometro batzuetara dagoen Donostiako establezimendu entzutetsuenetako batean trebatu zen. Garai hartan Gipuzkoako hiriburua monarkiaren eta Espainiako eta Europako goi klaseen oporgune ezaguna bihurtu zela denok badakigu. Horri esker Balenciagak bere jatorria pala zela eta segurunik sarbide izango ez lukean zenbait bizimodu ez eta moduekin harremanetan jarri zen. 1917an bere tailerra irekitzea erabaki zuen, bere arrebaren laguntzarekin eta nahiko epe laburrean ospe handia lortu zuen, eta aristokrazia handiko eta monarkiatik zetozen bezeroak ekarri zizkion eta beste negozioa zabaltzeko ere aukera izan zuen. Eta ze izen jarri zion? Eixa, bere amaren omenez. Gainera kasu honetan, Eisak edo Eisan saltzen zena klase ertain berri bati zuzendua zegoen. Denengana iritsi nahi zuen. 1924an, negoziaren aurreikospen onak ikusita, bere lehen denda Madrilen ireki zuen eta handik urtebetera Bartzelonara ere joan zen. Balenciaga, kuriosoa da, naiz eta monarkiatik etorri bere bezero ospetsuak, Bigarren Errepublikako gobernuaren simpatizatzailea zen. Eta Parisera erbesteratu zen Gerra Zibila hasi ondoren. 1927an, bere lehen bilduma aurkeztu zuen bertan eta arrakasta, itzela izan zuen.
Batez ere erosotasunean, lerroen garbitasunean, Espainiako tradizioaren berrinterpretazioan eta volumenen garapenean oinarritutako bere sorkuntzek markatu zuten moda 40ko hamarkada bitartean. Eta 78ko maiatzaren arte, goi mailako joskintzan pixua galtzen hasten den arte, bera hor egontzan jo eta su. Bueno, Espainiara itzultzea erabaki zuen, eta Valentzian hiltzen 1972an. Ematen dunez, bere amarengandik jaso omen zuen benetan zekien guzti hori, ez? Eta etzan oso prentxan agertzeko zalea, ez zituen elkarrizketak ematen, beti ere oso, diskretoa izan zen, ez da? Eta, beak esaten zuelako, eta ni iruditzen zaita zeharo ederra dela, ospea baino garrantzitsuagoa da prestigioa. Prestigioa betirako dirau, ospea ieskorra da. Beak ere esaten zuen emakumeek modu naturalean ibili behar dute eta ez dute segurtasun falta sentitu behar pausoak ematerakoan. Eskerrik asko, Valentziaga. Ez dakit nuntzauden, eskerrik asko. Ez dakit zergatik, baino asko eiaztu egiten zaio hori. Bere bilduma munduko museo nagusietan erakutsi dituzte. New Yorkeko Metropolitan Museumen egonda, Tokyo Fashion Foundation, edo Lyoneko museoan ere besteak beste. Baina berena nun daukagu, etxean daukagu, beraz, ez galdu Asensio, eta Asensio Tarrinigo bezala beste batzuk zaudeten moduan, Getariara hurbiltzeko aukera. Batzuk esango duzu, baina moda ez da nere gauza, begira, ez da moda, edertasuna bada, bizitza bada zure rolloa, gerturatu, zerbait piztuko zaizu, eta kreatibitatea hor, ez da ingo dizu bihotzean eta buruan. Nik lagunen bategon bidatze baino joango naiz, eh? Ara, jasida! Bueno... Bueno, eginan Cristobal Valentziaga eta zizketan, nik aipatu nahi dut kuriosidade bat. Christian Dior aipatu duzu Maitena, Christian Diorren esaldi batzuk daude Valentziagako museoan, eta Christian Dior eta Valentziaga jaio ziren biak urtarriak 21. Eta biek, urte desberdinetan, baina biek 42 urte zituztela aurkeztu zuten beraien lehenengo kolekzioa. Eiba. Zuten simbiosi bat, oso polita. Hori gauza, antzekoa pasatzen da, esango dut, Cervantes eta Shakespearen artean. Hoi da. 1616ko, Zapirilaren 23eran, 23an, Jesus, biak zendu ziderela, ze gauza. Ze pasan zaitagoan? Ez errez, nina hemen txunditutan haukazue. Iker, ze nivela, Eitxe, barkatu, Iker. Orain bai. Julio Iglesias eta ni egun bereko gara. David Bisbal eta ni ere bai. Serio? Nahiago zurea. Asensio nabaritu egiten zaizu. Bueno, baina nik beste artista bat eta zitzengo izuet. Vale. Asteburu hontan zendu den Kenzo. Kenzo diseinatzailea, Kenzo Takada, hilda asteburu hontan koronavirusarengatik 81 urte zituela Parisen, Parisen bizi izan du da bere bizitza ia guztia. Kenzok eta Valentziagak badaukate hor baita harremantxo bat. Esaten zen Valentziaga oso japonearra zela. Bazuen ikutxu bat, bai, ipizuen hor bere... Eta japonen arrakasta itzela du. Hoi da, japonen arrakasta itzela du. Bai, eta esaten zen, adibidez, berak erabiltzen zituen modeloak eta emakumeak ez zirela oso liluragarriak europearrentzat. Beak egiten zuen arropak izkutatu egiten zuelako emakumearen silueta, beak volumen asko erabiltzen zuen, eta ordun oso estilo japoniarra zela esaten zen, zebeak arreta asko jartzen zion lepoari. Eta hoi, Japonian erotismo asko daukan gorputzan atal bat da, eta Valentziagak baita egiten zituen soinekoak oso handiak eta volumen handikoak, baina lepoa beti hor markatuta, erotismo puntu hori emateko. Bueno, esaten dute geometriaren jainkoa zela. Geometria guztiak, azken momenturaino, trebezia handiarekin josten zituelako. Eta ditzen zioten Picasso baita. Eta hor dago baita harreman bat, Kenzo eta Valentziagan artean, ze Kenzok bere mutil laguna izan zana ezautuzun Picasson etxen festa baten. Toma. Bueno, azkenen, denak. Denak lotuta. Denak lotuta.